modurik onena borrokan jarraitza zela. Gainera, Eliza honek badauka indar simboliko handia. Guk agian Elizan sartu baino lehenago planteatu genituen zenbait aukera. Behin Elizan egonda zenolako erantzuna egon alzen, azkenean apaizarekin eta agian poliziarekin marko zabal hau aurrera eramatea, non gizarte esparru ezberdinek bere lekua daukaten haien problematikak eta azaltzeko eta guztion artean erantzun bateratu bat eman ahal izateko. Kontenplatzen genituen aukeretako bat izan da marko hau sortzea. Gazteok lortugun batasun hori herri mugimendu bezala lortza interesgarria iruditzen zitzaigun eta bai, espero genuen horrelako markoa sortzea eta espero dut gazteok lortu egun batasun hori marko honetan ere lortzea noizbait. Orain arte gu jokatu dugu agian dinamizatzaile moduan, izan gara honen bultzatzaile nagusiak eta orain uste dugu jarraitu behar dugula lan egiten, igual ez bloke moduan orain arte bezala, baina jarraitu behar dugula lan egiten modu individualean, baina beti ere usten beste marko batzuei bertan lan egiten. Orain artean gu ibili gara pixka dinamizatzen hemengo sartu ginenetik hau gestionatzen, baina ikusi da gazteok bloke bezala ezin dugula hau dena gestionatu eta orduan bloke bezala ez gestionatu arren norbanako bezala gestionatuko dugu herri asanblada horren parte izaten. Eta gazte blokeak aurrerantzean badauzkala bere dinamikak eta bere puntuak hemendik aparte, baina hemengo parte izango gara, herri gaztea garen bezala, herritarra garen bezala, gazte blokeko kideak garen bezala.